Uxue Barkos Mareil, arratsaldeon eta eskerrik asko gurekin izategatik. Arratsaldeon eta eskerrak zuei nola ez. Uxue Barkos, ezezkoa gero abaik, zergatik? Bueno, nik uste argi eta garbi azaldu dugula hor tribunan, ez? Gure ustez, lehenengo eta bat galdeketa berbera, proposamena berbera. Baina bestetik baita ere prozedura, prozesua. Hau da, gure ustez abdikazioa erabili izan dute momentu honetan, gizartean den galdeketaren aldeko posizioei ezezkoa emateko ere, eta nolabait monarkia parlamentario honen legitimazioa edo legitimazioari aurre emateko halako prozeso azkar baten. Hor zegoen ezezkoaren gakoa eta hor gure ezezkoa. Hori izan da ezezkoa eta esan duzu gainera, Kongresuan 85%ek baiezkoa eman duela eta horrek ez duela isladatzen zu gizartean ikusten duzuna. Baina nik uste denok ikusten duguna, ez? Momentu honetan gizarteak galdera pila bat dauzka eta gehien bat ez bakarrik maiatzaren 25ean, baizik eta krisialdia hasi zenetik gizartean entzun izan ditugu behin eta berriz eskaerak nolabait halako erabakietan parte hartzeko bide zuzen bat eskatzen, ez? Eta zentzu horretan gaur alderdi popularrak eta alderdi sozialistak UPyDrekin batera emandako baiezko horretan, 85% horretan, ez dago gizartea. Naiz eta agian, ez dakit monarkiaren aldeko baiezko bat lortu izana, naiz eta agian gauzak aldatu ez izan arren galdeketa baten, referendu baten, gure ustez beharrezkoa da momentu honetan baiezkoa ematea gizarteari eta galdeketaren bidea halako neurriak edo halako erabakiak hartzen direnean galdeketaren bidean hartzeko. Esan bezala, 85%ak alderdi sozialistak, alderdi popularrak eta UPyDek gaur baietza eman dio, baino ziur nago gizartean hori ez da pentsatu ere kopurua. Uxue Barkos, Felipe VIgarrenaren aldarrikapenera joateko asmoripai? Ekitaldira joateko asmoripai? Ez, diputatuen kongresuan izanen naiz eta lanean jarraituko dugu, baina simbolikoki eta protokolarioki gure ustez argi eta garbi geratu behar da, zenbait diputatuk ez gaudela batere ados gauzak egin diren modu honekin. Eta orduan, ez dakit, errege berriari zerbait eskatuko zenioke, bigarren transizio bateko garaian egon liteke Estatu Espainiarra? Gure ustez gizartea bai dago bide horretan, erregeari eskatu, edo errege berriari eskatu, lehenengo eta errege batekin kontaktuan harremanetan edo negoziazioetan hasteko monarkiaren sistema legitimatu behar da. Eta gaur ez dute hori egin, ez da pentsatu ere. Uxue Barkos, gero baiko diputatua, benetan eskerrik asko gaur gurekin izategatik. Eskerrik asko zuei nola. Kongresuan gaur izan den ekitaldi honen errepaso egiten ari gara eta gauza asko entzun ditugu, baina bildumatxo egin dugu. Perlen bilduma. Don Juan Carlos ha cumplido en cada momento los distintos papeles que la peripecia nacional requería. Se vote lo que se vote, siempre sale monarquía, siempre salen reyes, la baraja está trucada. Proclamo la República Catalana. El futuro Felipe VI es una auténtica incógnita. Es sangre nueva para una dinastía decrépita. Horiek gaur kongresuan entzundakoak. Beste apuntaren bat, tertuliak estimatuak, bigarren transizio baten atarian gaude, ala ez? Beharra, bai, 40 urteko frankismo eta gero, 40 urteko demokrazia bat probatu dugu. Ez da gutxi egindana, askatasunean berbaiteko kapaz bagare, gauza asko dauzkagu. Eta esaten dugunean demokrazia ustela dala eta ezin dugu ahaztu orokorrean, txuletoiak eta angulak jaten dituen herri bat garela, orokorrean. Gero, sistemak bere ustelkeriak erakutsi dozku, azkeneko urtetan. Justizia erabat kontrolatuta dagoen, zelango impunidadean bizi diran
oligarkia ekonomikoak eta botere politikoak ere bai. Eta hori da goitik bera, nire ustez, berrikusi eta berregin behar dan sistema bat. Eta, transizio horretan, nik uste eskakizuna badagoela. Beharra bai, etorriko da zerbait, aldaketaren bat etorriko da, alegia... Gauzak eskatu inberdia eta reklamatu. Nik esango nuke gaur ziklo baten bukaera izan dela. Eta batez ere ikusita Rubalcaba, azken baten oposizioaren liderra izan dena, ematen zuen bera zela gobernu burua, eta kontutan hartu behar dugu, oposizioan bertan ere, bere dimisioa aurkeztuta zegoen bat zela. Eta berak hitz egiten zuenean, txalorik gehien PPren bankadatik jatzo izan ditu, ez bere alderdikideetatik. Orduan hori ikusita, egiten zai zerbait bukatuta dela, zerbait zaharkituta zegoen hori bukatu dela, eta hemendik aurrera etor daiteken gauza bakarra zerbait berria izan daitekela. Eta espero dut zerbait hobea izatea. Hortik, transizio deitzera ni gehiago iritzen zait, ez? Toki batean baino gehiagotan aipatu izan delako, eta errege berriaren lana izango delako, da konstituzio aldaketa bat, Bai, ni pretenzioso iritzen zait, jakin da gero, gu jakinik horrek ekarri dituen aldaketak ziara izango transizio batek edo aldaketa erradikalak. Batez ere, Espainiak eta Estatu Espainolak dion alergiari, bai galdetzeari, beldur eta paniko galdetzeari, eta bai edozein aldaketari, non ez duten bermatuko batzu boterea eta ikusten dugun guztia. Orduan, aldaketa badator, ez dut uste asko nabituko dugunik.